ikastetxe publikoetako zuzendaritza taldeetan parte hartzea erakargarriago egiteko Jaurlaritzak izgarriak iragarri ditu. Onartu berri duen dekretuak dirusari eta plusak iragartzen ditu eta baita ordutegi malguagoak ere, hori noski bete behar eta formakuntza bereziarekin batera. Helburua, zuzendaritza talde profesionalak eta egonkorrak lortzea. Ferrovial enpresak egoitza soziala Herbeeretara eramateko, argudio moduan egonkortasun judiziala baliatzea ez da sinezgarria gobernuarentzat. Moncloak uste du Rafael del Pino presidentearen beraren interes pertsonalak daudela atzetik. Sánchezek esan berri du aztertzen ari direla legalki bideragarria den taldeak hartutako erabakia. Irudi ikusgarriok Hong Kongen gertaturiko sute handierenak dira. Hiriko merkataritza barrutiko etxe orratz batean piztu da. Lehen ikerketen arabera, bertan diren aldamioetan du jatorria. Ikusgarria izan da ere bi lagun zauritu dira bakarrik eta ez da larriagorik gertatu. Ez astearen hasiera bezain zakar, baina gaur ere egurrean arituko da eta horrexeatik, ba, bueno, elur maila zuta ipatu, Pirineotan 700 metro ipatzen digute, baina gainerako olekuetan ia 800, 1000 metrotan oso oso elur gutxi izango da. Begira ze zenbaki txikiak, Aste osoan oso alde txikia izan dugu Euskal Herriko leku guztietako temperatura beroenen artean eta gaur ere benetan murritza da, ez da, 6 Gasteiz iristen baldin bada, kostatzen ari zaio, Eta gainerakoetan itsasertzean 10 gradu, baina tartean daude temperatura guztia, beraz, 4 graduko aldea, Euskal Herriko normalean hemen dugun klimarekin ez da oso alde handia izaten. Itxasuan, uraren temperatura, bueno, fresko dago, oraintxe dago urteko punturik hotzenean, gero Donostiako akuarioneko datuak ikusiko ditugu, eta olatuei dagokienez, barrika aldean, Begoña Barrutiaren bideoak adierazten du, ba, itxasuan nahiko lasai dagoela, badago, bueno, olatutxua badaude, periodoa gainera ez da oso handia, aizea bera bizi da behit, ipar mende baldetik, eta, bueno, gaur arratsalderako ez dugun nobedade handirik espero aldeetatik. Ipar mende bala, bizi-bizi, ez oso zakar, irulauko indarra, itxaskirria eta itxaskiko guneak, metro bete inguruko olatuak, ondartzetan zehozer gutxiago, ura, oroar, 12 gradu inguruan, itxas gora izan dugu eta itxas bera gaur iluntzean izango da, eta bihar, bueno, egun zuentia pasata, behaziago egutxe aldera, eta itxas gora bihar arratsaldeko ordubiak eta bost inguruan. Horrentxe gaude, Arratzaldeon txorien gaur egun garrantzitsua, eta horretarako errezetak garrantzitsua du bai ekatzatzugu, bueno, garrantzitsu bi. Bi. Baina batek izena dauka. Eta, bueno, izenan barne, hori da, ez, garrantzisa. Orduan, imi ditugu patata arranditsuak. Erderaz ezagutzen dana patata zela importantzia. Bai. Ezela. Orduan, bueno, bada plater xume bat, baina nik ekarrikot plater tradizionalan bertxiua, eta gero holan, beste, zuk esatuzun moduan, beste biurrikeria bat. Ta ingo todolostiakin, eta, bueno, garagarduakin, gari zain zurixekin, bueno, ikusiko gero. Orduan. Oda, patata bezalako produktu simple bat arranditsua izan aldana, Hori da. Zaun nola prestatzen dugu. Bai, bakitzukin zinola, ETV nahieran aldozo ikusi boiurrakin, beteta, beste txorieneko saio baten. Nibeleko patata arranditsuak, boiurrakin bai, beteta. Horrek bai, arranditsuak ziela. Ue, garezti atatzen, boilur pusketa bat ez da izan bat ordein duen, 50 euro lako, eta izan bat, gramo, bueno, bueno. Gaur asko ez bexu miagoa jongo nas, orduan, kontakotzot pausos esan ingoten, daikotzeko zue, zelako errex. Lehengo patatak zuritxu, garbitxu eta sentimetro bateko xafla lodidan mostukot. Gatza, botakotziet, eta gero irinetik eta rautzatik pasako itxut, eta frijitxu. Ta bitxartian, kasola baten tipula eta berakatzan gorritxukot perrexiakin, salda gehitxukot, esnia, patatak, eta 15 minutuz kozinokot sumote. Lian. Gero urdaiazpikuekin zerbitzatuko ditut. Eta gero beste bertsioa itzeko ingot odolostiaekin, jengibriaekin, garizain zuriekin eta garagardoekin.